Kaixo, gaurko bideo honetan ebaluazioaren inguruan arituko gera. Eta ebaluazioaren gaia oso handia eta oso korapilotsua denez, saiatuko gera lantzen bereziki hezkuntza prozesuetan egiten den ebaluazioa nola aberastu eta nola sakondu. Zergatik, normalean ebaluazioaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugulako edukien ebaluazioaz edo kompetentzien ebaluazioaz kasu batzuetan edo biak, ezta? Eta gainera modu individualean planteatzen da edo talde lana, baina edozein kasutan pertsona bakoitza modu individualean aztertzen dugu ebaluatzeko eta kalifikatzeko. Eta horrek hainbat pobrezia eragiten du eta horregatik aurkeztuko dizuet zer proposatzen dugun ebaluazioaren inguruan gure ikerketa taldean, ilusionista sozialen mintegian, eta ez bakarrik ikerketan nola planteatzen dugun, baizik eta normalean hezkuntza prozesuak lantzen ditugunean, zeri erreparatzen diogun bereziki. Eta horrela beste ikuspegi bat izango duzue ebaluazioaren inguruan. Az gaitezen ebaluazioaz hitz egiten. Hezkuntza prozesuen ebaluazioa guk planteatzen dugu giza beharren eta asebetetzaileen ikuspegitik. Hau, normalean horrela adierazten ez denez, naiz eta irakasle askok barruan daukagun beti hori bueltaka, ez? Agian ez dakigu nola deitu, baina badakigu hor dagoela, guk hartuko dugu ikerketa referentzia bat eta azalduko dizuet pixka bat. Lehenengo galdera da zertarako ebaluatzen dugun hezkuntza prozesu bat. Berez, edozein giza jarduera baloratu edo aztertu nahi baldin badugu, gure proposamena da planteatzea ea giza beharrak asetzen ari diren. Askoz abstraktuagoa da, hau batzutan ez dut, hori oso orokorra da. Nire ustez askoz abstraktuagoa da ebaluatzea jakiteko ea ikasle batek, ez dakit, biologiaren taxonomia oinarrizkoak ezagutzen ote dituen. Hori nei martzianoa iruditzen zait, ez? Hau nola lotzen da bizitzarekin hori. Horregatik, zentzuzkoagoa iruditzen zait abiatzea ea gizakiok ditugun beharrak, hau da, bizitzeko ditugun behar horiek ze zentzutan ari diren asetzen egiten ari geran hezkuntza prozesu honen bitartez. Oso ezaguna da beharri buruz hitz egiten dugunean Maslowren piramidea. Piramide hau arrazoi desberdinengatik asko hedatu da, batez ere Estatu Batuetako psikologiaren indarragatik eta ikuspegi honek beste, ez dakit nola esan, proposamen ideologiko baten baitako oinarri bat delako, baina esan behar dizuet, Maslowren piramide hau oso kritikatua izan dela mundu akademiko zientifikoan ez duelako inolako evidentziarik aportatu esateko horrela asetzen direla gure beharrak. Zer zioen Maslowk, hori 1940an argitaratutako lanean, berak planteatzen zuen lehenengo behar fisiologikoak asetu behar ditugula, ondoren hauek asetuta daudenean asetuko dugula hurrengoa, segurtasuna, ondoren atxikimendua, ondoren onespena eta ondoren autoerrealizazioa. Gainera Maslow proposatzen du autoerrealizazioa dela gure beharren gailurra, ez? Eta orduan horrek esan nahi du oso ikuspegi individualistari heltzen diola eta gainera oso simplistari, hau da, sinpletasunaren paradigmari heltzen diola. Konplexutasunaren teoriak dio gauzak elkarren artean loturik daude eta ezin direla horrela hautsi edo zatikatu. Elkarren artean daudenez horrela ulertu behar ditugula. Horregatik planteatu beharrean gure beharrak pausoz pauso edo mailaz maila, gainera hori eskolak asko maite du hori, ez? Lehenengo A egin behar duzu, gero B, gero C. Ikuspegi hori sinpletasunaren teorian oinarritzen da, eta guk aldiz konplexutasunaren teoriatik egiten dugunan. Horregatik, gure oinarria da Manfred Magnifen lana, Manfred Magnifek egin zuen artikulu bat Elizalde eta Hoppenheimerekin, 80. hamarkadan argitaratua, eta beraiek proposatzen dute giza beharrak
gutxi gora bera unibertsalak direla. Hau da, leku guztietan gutxi gora bera gizakiok antzeko beharrak ditugula. Desberdina dena da nola asetzen den, nola asebetetzen den giza behar hori. Eta gainera, giza behar hori asetzen ez bada edo oso simple asetzen bada, orduan pobrezia sortzen da. Adibidez, hori da askotan publizitateak eta konsumismoak nahasten digun hori, ez? Esaten dugunean, behar degula auto bat, gaizki ari gera interpretatzen arazoa. Inork ez du behar, gizaki batek ez dauka auto baten beharra. Gizakiak edukiko du desplazatzeko beharra, baino ez auto baten beharra. Eta gainera, desplazatzeko beharra, zertarako dauka desplazatzeko beharra? Behar bada lanera joateko, eta orduan kasu horretan, biziraupenari lotutako behar bat dauka. Edo agian, autoa baldin badauka, joan daiteke aldameneko herrira, lagunekin elkartzera. Eta ez du egon behar, ordutegien arabera, garraio publikoa, eta behar. Orduan, zein da desberdintasuna? Agian azkenean auto bat erosiko duzu. Agian hala egingo duzu. Baina ezin dugu eztabaidatu ea autoa erosi ala ez badegu ulertzen hori. Adibidez, zuk autoa erosten baldin badezu lanera joateko eta zure lanean oso gutxi ordaintzen badizute, konturatuko zera ari zerala lan egiten kotxea ordaintzeko. Eta orduan aztertu beharko genuke beste alternatiba bat. Baina agian esaten dugu, lanerako dela aitzaki bat da, berez da kotxea izan ezkero gehiago ligatzen delako, ez? Orduan kaso horretan afektua pentsatu beharko genuke nola landu. Eta orduan horrela, ikusten dezon bezala, nahasketa bada ulertzeko gure beharrak ez direla simpleak, baizik eta daudela beste gauza askorekin elkarloturik. Ze pasatzen da, adibidez, hor ditugunak dira Manfred Masniffek planteatzen dituen giza beharrak, biziraupena, egia da, biziraun behar dugu, hilda baldin bagaude, ja ez daukagu beste beharrik, baina aldi berean, biziraupena ez da nahikoa, behar dugu aisia, afektua, askatasuna, partaidetza, babesa, ezagumena eta identifikazioa, eta sorkuntza ere bai. Orduan, agian, hori da oraingo itxialdiarekin edo pandemiarekin gertatu zitzaiguna. Biziraupena bermatzeko gainerako gauza guztiak ezabatzen baldin baditugu, bizirik nago, baina oso pobre sentitzen naiz bestelako gauza guztiak ez ditudalako. Pobrezia berriak sortzen ditu. Biziraupenean ere hori eztabaidagarria da, baina oso nabarmena da gure azalean, gure larruan bizi degulako, biziraupena ez dela baldintza nahikoa, ez dela gauza nahikoa, gure beharrak lantzeko. Eta horregatik dinamizatu behar ditu beharrak, giza beharrak asetzeko forma horiek ahalik eta aberatsenak izan daitezen. Horrek esan nahi du guretzat, irakaskuntza prozesuetan. Normalean, hezkuntza prozesuetan hor beltzez daukazuen hori lantzen delako. Eraginkortasuna, la efizientzia edo la efikazia. Eta orduan ikerketa asko horretara daude bideratuak. Nola lortu ikasleek ahalik eta azkarren eta ahalik eta sakonen ikastea hainbat gauza. Orduan, kasu horretan, posizionatzen gera, eraginkortasunaren alde egiten dugunean, fijatzen gera bakarrik edukietan edo kompetentzia ezagumenari lotutako kompetentzietan, eta ahaztu egiten ditugu gainerako guztiak. Hau da, jazteko nahiko perbertsoa da edo nahiko gaiztoa da. Ikasle hoi norbaitek, batzutan ez dakigozta nork ere ez, norbaitek agindutakoa ahalik eta azkarren eta egokien ikasaraztea da eraginkortasuna. Eta horregatik, hezkuntza ikerketa asko eta asko horretara daude begira. Eta ahaztu egiten dituzte giza beharrak. Bai, esango dezue, emozioi buruz ere asko ikertu da, bai, baina askotan emozioen lana ere da emozioak eraginkortasunez irakasteko edo ikasarazteko. Emozioen kudeaketa esaten dena. Hau da, emozioen mundua baita ere sartu nahi dugu hor eraginkortasunaren horren barruan. Aldiz, planteatzen baldin badugu giza beharrak
asetzea dela edozein giza jardueraren helburu nagusia, orduan denon artean aztertu behar dugu ze giza behar ari geran asetzen gure hezkuntza jardueraren bitartez, hau da, klasean egiten, baino baita ere pentsatzen eta sentitzen dugunarekin, pentsatu, sentitu eta egin lotuta ikusita, ez lehenengo gauza bat eta gero bestea, eta ea giza beharrak aberastasunez eta inguru sozial, kultural eta naturalarekin harmonian ari geran egiten. Hori izango litzateke ebaluazioa. Baina orduan esango zuen, hori da bla bla bla, ez? Hitzak eta hitzak, ez da? Gero klasean gauzak beste modu batekoak dira. Ez da hola, guk horrela egin izan dugu askotan. Egiten duguna da planteatu, martxa pixkat hartu eta gero, ez hasieratik, baizik eta prozesu abiatuta dagoelarik, bi galdera erantzutea. Pentsatu beharko dugu jakiteko zer moduz goazen, hori da azkenean ebaluazioaren helburua, jakitea zer moduz goazen, eta orduan zer moduz goazen hori aztertzeko, bi galdera jarriko ditugu hor dituzuenak. Alde batetik, zer giza behar asetu diren bereziki edo modu aberatzean orain arte, eta ze hutsune dauden, eta horrekin batera irakasgaiko konpetentzietan zer moduz goazen. Hau da, ez da inkompatiblea. Ez du esan nahi, zu giza beharrak orokorrean, baina gero jendeak ez du ezer ikasten. Ez, bi gauzak joan behar dugu elkarlotzen. Alde bat, baina nire ustez importanteagoak dira giza beharrak. Nik zertarako nahi dut ikasleek asko jakitea idazketa akademikoari buruz, oso pertsona hotzak edo tristura sentitzen ari baldin badira, edo dozi momentutan antsiedade atake bat bizitzen baldin badute, ez dagoelako ondo planteatuta lana. Horregatik, horrelako zerbait planteatuko genuke irakasgai baten garapenean. Gure kasuan adibidez. Zer ari gera ondo garatzen? Pertsona batzuek esandako gauzak dira, ez? Debateetan parte hartzen hasi gera irakasleak esan gabe, ez? Gogoratzeko kurtso hasieran. Zeinek hitz egin nahi du? Inork ere ez. Ez dakizain, eta hor izenak bota eta jendea, mesedez ez dezala esan nire izena. Poliki, pertsona batzuk, ez denek, berbada gutxi batzuk, hasi zerate, parte hartzen, berez, hau da gogoz, edo tokatzen denean, baina irakasleak seinalatu beharri gabe. Orduan, kasu horretan esan dezakegu, partaidetzaren giza beharra nolabait asetzen hasia dela. Edo batzuek esan dezue, hasi gera elkar ezagutzen. Kurtso hasieran ez ezagunak ginen. Uste nuen ez nuela harremanik izango, eta orain poliki ari gera elkar ezagutzen. Orduan, kasu horretan ari gera asetzen, adibidez, identifikazioak edo afektua. Orduan, hor badaude giza behar batzuk asetzen ari direnak. Eta irakasgaiari begira, gure irakasgaia komunikazio gaitasun akademiko zientifikoa denez, batzuek esan dezuen bezala, gure iritziak iturri bibliografikoekin kontrastatzen hasi gera, hori oso baliotsua da gure irakasgaian. Orduan hori lotuta dago gure irakasgaiko edukiarekin, gaitasunekin, komunikazio akademikoaren eremuarekin. Zein dira gure pobreziak? Dezente ditugu, ez? Orduan batzuek esan dezue sorkuntza gutxi lantzen ari gerala, edo oso etengabe ari zeratela lanak egin eta egin, orduan pobrezia sortzen ari da aisian eta sorkuntzan. Beste batzuek planteatu dezue askatasun falta, dena oso pautatuta, oso arautua dagoelako, orduan askatasun hori dinamizatu beharko genuke. Hor denbora da gure, ez dakit nola esan, gure ezpata, ez gainean daukagun ezpata. Eta adibidez, referentzia bibliografiko APA famatu ditxososko horiekin, oraindik zailtasunak izatea, normala den bezala, gauza konplexua delako, ez delako teknika bat, ulerkera bat eskatzen duelako. Eta orduan, horrela goaz, identifikatzen ditugun behar desberdinak. Orduan, zer saiatu behar dugu hemendik aurrera, hori baloratzen dugu momentutik aurrera, alde batetik, gure pobrezia horiek asetzen.
lan sortzaileagoak egin, ikaskuntzan askatasun handiagoa emanez, hau da, erabakimena ikasleen eskura pasa, edo behintzat erabakimenaren parte bat, baina aldi berean segitu ondo egiten ari gerana. Hau da, ez utzi ondo egiten ari geran hori. Hau da, segitu debateagaekin hasitako bidea, eta pentsatu ea egiten ari geran gauza hauen bitartez, eraiki dezakegun baita ere beste beharren bat. Hau da, ez da txek bat, hau ja egin dut, ez. Jarraitu behar dugu konplexutzen egiten ari geran hezkuntza prozesu hori. Eta adibidez, denbora problema baldin badaukagu, pentsa dezakegu, demagun, beste irakasgai batzuetan egiten ari diren egin beharreko lan horietan, zer probetxu atera dezakegun guk beste lan bat eskatu gabe. Puntu hau, ematen du oso zaila dela ulertzen, ikasleok hain ohituta zaudetelako irakasle bakoitzaren zereginak betetzen, arraro egiten zaizuela irakasgai batean, beste irakasgai bateko gauzak egin ditzakegula eta horri probetxu atera gure irakasgairako, baina hori ere egin dezakegu. Ez du merezi milioi bat lan eskatzea, sakontasunik gabekoak askotan azkar egin behar ditugulako. Interesgarriagoa da, egin behar baldin badugu lan bat, ez dakit, Montessoriren biografia bat baldin bada, planteatzea gure irakasgaian eztabaida bezala zein dan Montessoriren proposamena eta ze muga edo ze eztabaida eragiten duen. Eta ez, etengabe gai berriak asmatzen joan. Hor dakazue bibliografia sakontzeko, hainbat referentzia eta esperientzia daudelako nilotuak, bai hezkuntza erakundeetan, hau da eskola erakundeetan, eta bai komunitatean, batez ere ingurune komunitarioan. Eta besterik gabe, harremanetarako hortxe daukazue erreferentzia, eta hori, espero dut interesgarria izatea, ebaluazioaren inguruko hausnarketa txiki hau, eskerrik asko eta hurrengora arte. Agur!